Urtarrilaren 31an lehen bilera egin genuen 15 pertsonek parte hartu zutela, gehienak fusilatuen familiakoak. Eta hauxe erabaki genuen. Omenaldi bat gertatzea Arrasaten ekainaren lehen astean. Erakusketak prestatzea inguruko herri guztietan. Eta mozioak aurkeztea udalei. Bigarren bileran, otsailaren 22an, 38 pertsonek egin genuen bilera. Eta omenaldia Arrasaten egitea erabaki genuen ekainaren 8an. Eta monolito bat jartzea fusilatu eta desagertutakoen ohoretan eta haiek gogoratzeko. Instituzio adierazpena udalei aurkeztea erabaki genuen. Ordutik, monolitoa ikusgai dago Arrasateko Laubide plazan, eta Espainiako gerran debagoien darren fusilatutako eta desagertutako izenak irakurri ditzakegu hor. Oraingo eta datozen belaunaldiei haien berri emateaz gain, urteetan isilik egon ziren familiakoek berba egitea nahi izan genuen. Hainbeste urtetan isilik egon diren pertsonak berbetan hastea. Horrela bada, fusilatuen eta desagertuen zerrenda osatzen joan da. Lehenengotan, 99 ziren, gero 105, eta erakusketak amaitutakoan 114.